No one ever worth a mention. Pretty smile ain't enough for my attention. Love was always such a circus. It wasn't fair, I didn't care, it wasn't working. Udaberri honetako moda zelakoa izango dan jakitea gura dugu eta horretara etorri gara tendentziak zelakoak dian jakitera Aretxabaletako belarmeta dendara. Idoia, zer dakar udaberrixak modari dago kixonian? Udaberrixak, eta gaina ontxe aurreratu da moduen, eta hori dakarrena da koloria kolore geixau eta argixauak. Eta adibidez, bakero aldetik argixaua da, bai gona, bai frakatan, eta gero ja goiko partien marradunak beti daz, marradun kamisetak, edo korala, naranja be asko dator, txurixa betik. Txurixa udarako be asko. Estampauak be bai holan loradunak, motak, frakamotxak, eske aukera gehiago dau udarako, aukera politxaua da, eta, zakit, usteten dozula etxetik, erropa gutxikin, eta ja, segitxuen ezaz jantzitxa, eta oso politxa dala. Oso, niri udaberri udako erropia, petzeta jat askoz bet divertidu haua, eta politxaua, alegri haua, bai. Started diving headfirst right into the deep end. Overthinking, sinking in my ways. Atzen ikusten ditugu bai, soinekuak. Bai, soinekuak, ikusten die lora, botoidunak, marradunak, marrak betik, gure inguruen marrak asko. Estampaudunak, monuak eta bebai. Monuak bebai beti datoz, bai. Oso luziak, edo soineko luziak, eta soineko motzape bai. Soineko motzetan zer? Bai. Bai txamarrak, betik, eta soineko motzetan beti dau, oso politxa da, estampauak eta bai, alegria badi, eta bai, oso divertidua da, bai, edo gonak, bai, gonape bai, alkondarak, dana da bizixaua. Alkondara també kolore asko ikusten dugu, ez da? Asko, bai, gaina marka hau oso kolore askokua da, eta orduen goiko partiak igual bakerotxo batekin, hoxe. Animaiken da udaberrixen olako koloriak eta sartzera eta... Geruta geixau. Bai, neskanien betik izen da, edo geixau ausartu gare, edo beti deuko aukera geixau. Eta mutilenien be, geruta kolore geixaura bai, ausartzen die. Gu hasigitzen dien onjala 15 urte hemen, edo oin, bueno, ez toko kolorei desberdina da. Gero asko igertzen da gu barrualdekuok, igual kolore aldetik gare mas limitauz, batez be mutilak, baina ja sartzen die, larroxak, estampauak eta hori. Eta bai, eta neskanien be, hori, geixau ausartzen gare, edo aukera geixau dugu. Eta askoz be divertidu haua die, bai? Oso erreza. Overthinking, sinking in my way. Find the current every single day. No use trying to sail away. Motzak be asko datoz. Motza da asko. Bai, edo top. Bai, faltzan urtien gogoratzen az, eusela, baina aurten askoz be geixau dauz. Osea, aurten top aldetik, nik uste dut atxabaltako bakoitzan dako bat badauko guela. Begira, desberdinak gainera. Bai, desberdinak, edo kanpokuen dako be, bai, baina asko. Datoz igual frakak, edo gonak, edo oso altuak, eta goiko parte hori, estutxu haua, edo bai. Never believed in happy endings. You can't stop a story when it's just beginning. Only dreamed while I was sleeping. Then started diving headfirst right into the deep end. Overthinking, sinking in. Paketia dau ontxe, erdibidien. Igual goizerako, ilunkararako, bai, edo ante estiloko lan argitxuak, tipo gabardinia, holan, hau da, ikakua, edo txaketak, baina honek ontxe die, erdibideko sasoi honetarako. Zegero ja, nik uste dut udia
berua izango dela. Ja. Eta hemendik aurrerako udak die luzi hauek eta beru hauak. Orduen, eta gero gainera, udan erropaz gehiago aldatzen gare. Izarritxu gehiago itzen dozu eta gehiago aldatzen gare. Orduen, asko erabiltzen da. Bai, erropiak gehiago erabiltzen dugu neguan baino. Bai. Aurrera joango gara idoia, aukera diferente hau ikusteko, eta ez dakit, ja hasidian bezeruak etorten, ikusten, zer dako zuen udabarri honetarako, erosten, ez dakit, zer geukira hau, arreri esan duzu adibidez, zurixak, ez da? Zurixak urterokuak diala eta beti eukilin dago arrakastia. Bai, zurixak beti urteten daue, bai. Manga desberdinekin ikusten dugu. Hori da, manga desberdinekin. Oin hasieran igual mangatxo apur batekin. Eta ja gero joango gare mosten. Bai, edo tirante dunetara, edo hori, baina oin lehengotan, hori, eta marradunak pila bat. Marradunak, danak, nahi gabe, erosten dugu marradun zabalak, beste honetara pikuakin, edo hau, holan, konjuntotxo hori, bai, eta daneti dau. Joaleik etzula urkulura guapa. Beito? Guapa, holan, edo bai. Eta menta kolore hau be asko saltzen da. Hau asko gustetan da kolore hau. Eta usten dau pila bat kolore honek. Eta gero, segun ez zela kombineiken duzun, balixo dutzu igual modu informalauan ibilteko, edo apur bat elegantetxu hau, edo jantzixau joateko. Bai, segun ze zapata jartzen dutzasun, edo zelan eluten duzun ulia, emun zeiketzu aire bat edo beste bat, edo zer gauzai, ez? Naiz eta honek igual izen, informala, zuk gero beste aire bat emuseiketzu, apurtxo bat olan sartu, eta frakabakeruekin, motzakin, luziakin, piratak, frakatan be dana dau, horrei biguntxo, pijamero estiloko horreik estampaudunak, eta zela pila bat, altura desberdinetan, motzaua, luziaua, eta gero bakerua beti dauela. Baina, aukera oso ondisa dau oso zabala dana, edo kanpanak, lehengo gure kanpanak. Ikusko ditugu, idoia? Bai, guazen. Beitxu, gure lehengo kanpana, 80 eue, hause. Holan, kolore desberdinetan, beltza, urdin desberdinak. Urdin argitxuak, ez da komentatu duzuna? Hori da, zurixak, betiko zurixak, bai, edo estampaudunak, baina honek oso zabalak die. Bai. Eta gero ja, izango litzake honek biguntxo, honek gaina zelan altutxua dien edozein topekin oso ondo joeten die. Eta altura desberdina, batzu die motzauak, edo batzuik gero guztetan jakie bai apur bat moztutia, eta bai, altura desberdinetan dau. Eta mutiketan idoia zer dakotzue? Betxo, ja frakabakeruak ontxe dauko luziak, claro, jente asko lane, segun nun itzen dozun lana, fraka luzia derrigorrez diozu. Baina beste lan oso erosua da frakamotxa. Eta mutilen dau frakamotxa jantxixa, edo ez jantxixa, eta horrei pila bat dauz. Alkondarape, bai, oso divertiduak, bai, oso, bai, eta gero... Animaiken dia txabaltarrak olako jaztera? Bai, geruta gehiago. Geruta gehiago. Ze ondo. Bai, hau da nire favoritu estampaue, baina bai, animetan da gero poluak, kamisetak kolore danetarikoak, eta benetan be, irailerako danak saltzen die. Azkenien kolore desberdinak, bai. Ontikan badau beltzera, doiana, baina mutilen dako bai, larroxak, urdinak, moreak, nik uste dut koloriak, bai. Eta gero sudaderak eta itzen daue mutilenien askoz bepolitxauak. Bai, eta gero ja egongo zan, erdibideko jertza, puntoskuak, txaketa bakeruak, bai neskan, bai mutilien. Find the curve in every single day. No use trying to sail away. Out of luck, I've given up somehow.
eta bestalde, traje bainuek. Beitu, hori bai, ez, azkenean... Bai, traje bainua pe bai, dokie kolore bat. Betxu, hontan bai atrabiduten die. Eta traje de bainuetan jentia gehiago atrabiduten da koloria. Ez dut importa, igual jotia zarautze kon kolor. Begira. Bai, edo da, monada bat, oso politxa. Bai, ze gero kostaldien lehen hasina zena esaten, kostaldeko jentia, zarautz baten eta Zumaian eta kolore geixaukin alzartzen die. Bai, eta gero, betxu, eskaz, distantzia askestie, ez da? Baina gu gare maz grises. Baina, alatabe, bai, eta gero ja, hemen egongo zien frakamotzak igual jantzitsu hauak, holan biguntxu hauak eta hola, bai, eta gero ja, bakero erara, bakero, eta ondioken etortzen dauko, Aukeria badauela, aurtengo udabarri honetan behidoia, gustuz, bakoitza norberan estiluari dagokizunez, baina, apur bat, udaberriko joera hori jarraiketako aukeria badakola edo zeinek. Bai, ero gurien, ero beste, erozein komertzio txikinien. Oso ondo, mila eskerri doia, aurtengo tendentzia honek erakustiarren. Bai, zuei, etortzearren. I won't be the same anymore.